Kaixo guztioi, gaur otsailak 11 da eta dakizuen bezala zientziako emakumearen eta neskaren nazioarteko eguna da. Egun honek gogorarazten digu emakume eta neska guztion parte hartzea bidezkoa eta erabatekoa izan behar dela zientzian. Eta baita oraindik horretarako oztopoak eta ezberdintasunak ere tamalez badaudela. Historian zehar, emakume zientzialari eta ingenieri askoren lana ez da behar bezala aitortu. Eta horrek zor historiko bat eta referente gabezi bat eragin dugu gaur egun. Gaur gure ekarpen txiki bat egin nahi dugu egoera horri buruz hausnartzeko eta mezua gizarte osoari zabaltzeko. Kaixo, Eider Calleja naiz eta emakume zientzialari klasiko baten adibidea ekarri nahi dut. Rosalind Franklin. Zientzialaria. Kimikan eta kristalografian aditua izan zen, eta X-izpien bidezko difrakzioa erabiliz DNA-aren egitura aztertu zuen. Bere lanik garrantzitsuena 50. argazkia izan zen, DNA-ak eliza bikoitzaren forma zuela erakusten zuena. Franklinen ikerketak funtsezkoak izan dira DNA-aren egitura ulertzeko, nahiz eta bere garaian ez zuen behar bestelako errekonozimendurik jaso. Watsonek eta Crickek bere datuak erabili zituzten eta Nobel saria jaso zuten. Franklin hilda zegoen ordurako. Gaur egun ordea DNA-aren aurkikuntzan funtsezkoa izan dela onartu da, eta oso figura garrantzitsua da emakume zientzialaren historian. Bere historiak gogorazten digu askotan emakumeak aurkikuntza handien atzean egon direla, naiz eta ez dieten beti merezitako aitorpena eman. Kaixo, Gorka nauzue, eta nire kasuan gertuago geratzen zaidan emakume aparta bat aurkeztu nahi nizuek. Junkal Alonso Ibarra, Euskal Herriko Unibertsitateko Elektronikan eta Telekomunikazioetan doktore. Kasualitatez, lehen hezkuntzan, Junkal eta biok elkarrekin joan ginen klasera, eta horregatik hurbiletik ikusi dut noraino heldu den. Gaur egun, teknologiako cloud teknologietan ikertzaile senior gisa aritzen da, non ikerkuntza eta garapen proiektuen arduraduna den. Odeiko konputazioan aditua, Europa mailako ikerketa proiektu askotan lidergo rolak hartu ditu. Eta oraindik geratu zaio denbora Deustuko Unibertsitatearen Inspira estean ekimenean mentore gisa parte hartzeko. Bere ibilbideak garbi erakusten du emakumeak ere papera dutela punta-puntako teknologian eta ikerketan. Neure aburuz, horrelako erreferenteek asko laguntzen dute neska eta emakume gehiago zientzia eta ingeniaritza beren bide posible gisa ikusten. Egunon, ni Aloña Albenizu Bilos naiz, eta bihar otsailak 11, neska eta emakume zientzialariaren eguna izan da. Zientzialaria den emakume bat aurkeztu nahi dizuet, Ana Galarra Gaiestaran, beraz Zarauztarra da, eta albaitaritzan eta elikagaian zientzian eta teknologian lizentziatua da. Eta, zientzia divulgatzaile gisa egiten du lan, batik bat horrengatik da ezaguna, Lujarra aldizkarian aritzen da, eta 570 artikulu baino gehiago publikatu ditu bertan, berri egunkarian ere baduzu tabe bat, umentzako irria aldizkarian ipuin formatuan idazten ditu baita ere, hainbat artikulu edo dokumentu, eta umentzat liburu edo aldizkari horretan esperimentuak argitaratzen ditu. Gainera, asko gustatzen zaitan Galarraga zientzia bere horretan azaldu bakarrik ez, baizik eta beste arlo batzuekin ere uztartzen duelako zientzia batik bat edo esateko literaturarekin. Orain adibidez, Petxi musikariarekin Frankenstein agurgarria deitzen den hitzaldi bat edo, errezitaldi bat antolatua du, non, Frankensteinen inguruan egindako gogoeta baten bitartez, zientziaren nondik norakoa den inguruan pentsatzera ere eramaten gaituena. Bai, eta baita ere bukatzeko aipatu, irudi benetan garrantzitsua dela, zientziaren baitan dagoen genero arrakala mailan gainean jartzen,
Izan ere Uin Ultramoreak deitzen den podcastan, berak, behin baino gehiagotan aipatu du, emakumeen egoera zientzian zein den, egiten diren aurrerapenak zeintzuk diren, eta oraindikan lantzeko dauden kontuak edo mailan gainean ere jartzen dizkigu. Beraz, hauxe, emakume hau nahi dizuet nik aurkeztu, eta animatzen zaituztet beste emakume eredugarri batzuen inguruan hausnartzera, eta emakume eta neska oro zientzian barneratzeko proposamena ere luzatzen dizuet. Kaixo, ni Ander Fraiz naiz, eta uste dugu gure ahotsak bat egin dezakeela mezu honetan. Zientzian eta teknologian emakume eta nesken parte hartzea sustatzea guztion onurarako da. Etxean, lanean, lagun artean edota sare sozialetan denok bidal diezaiokegu mezu bera neska eta emakume guztiei. Zientzian ere beharrezkoak zarete. Gure proposamena sinplea da. Lehenik eta behin, pentsa ezazue emakume zientzialari edo ingeniari baten izena. Partekatu norden eta bere istorioa gertuko norbaitekin, hau da, zuen lagunekin, familiarekin, lankide batekin, edota edonorekin. Edota, sare sozialetan partekatu. Sare sozialetan partekatzen baduzue, erabili #otsaiak11. Etiketa, hain zuzen ere, gu aldarrikatzen ari garen egun honekin bat egiteko. Mila esker eta ondo izan.